Kaixo, ongi etorri Zebat Online Maizpideko ikastarora. Ikastaroaren berri emateko bideotxo bat duzu hau. Pantailaren ezkerraldean ikastaroan parte hartzen dugun ikasle naiz irakasleon zerrenda ikusiko duzu. Eta ikastaroko jardueren arabera ordenatuak. Eta kudeaketarako gunetxo bat. Eskuinean berriz komunikazioari eskainetako atala dugu. Mezuak, egutegia, eta kurtsoko materiala erdi-erdian daukagu. Lehenengo pantailan ikusiko dituzue argibideak, azterketen egutegia, webgune interesgarrien zerrenda, eta importanteena ikastaroaren oinarrizko materiala. Hemen klikatuz gero, hemen klik eginez gero, azalduko zizkigu atariko probak, beren entzumen esaera zar desamolde guztiekin, eta ega idatzirako berridazketak, idazlanak, sinonimoen zerrenda. Orduan, aurrera jarraitzen badugu, astez-asteko antolakuntza dauka, eta aste honetan hasiko dugun saioan, zehaztuak ditugun lanak hauexe dira. Lehenengo atariko proba, lehenengo entzumena, eta idazmenaren gaia. Hauexe dira. Non dauden, lehen aipatu ditugun hauetan. Adibidez, lehenengo atarikoa hauxe izango da. Hortxe daude. Eta gero, hautazko lan bat ere badugu, beste atariko proba bat, interneten aurki daiteken atariko proba bat, hori hautazkoa da, eta azkenik, irakasleari bidali beharreko idazlana. Horretarako, hemen klikatu, hemen ditugu instrukzioak, eta gero, hemen ez da iriki oraindik, baina izango duzue nabigatzaile bat zuen idazlana internetera igo eta guri bidali ahal izateko. Komeni da zuen ordenagailuan idatzi eta gero guri bidaltzea. Oraingoz horrela utziko dugu, laguntza gehiago behar baduzu idatzi eta kasuan kasuko zalantzak erantzunez jarraituko dugu. Animo eta hasi lanean!